Baionaraino, hori da, lekuko hori gorra, ondo ikusi hori da lekukoa, hori primera, errepidearen herria, no, primera. Bueno, Gasteiz. Gasteizko gol mailako kirolariak ere euskal talde. Opa, tipitapa. Korrika! Hemen euskaldun. Ari, dantza eta vuelta! Vamos, Gasteiz! Tipitapa! Korrika! Eta bai Mercedeseko lagi, ondi etorriak! Ari Gasteiz! Arretamos. Ia pankartako!